Primeran C1. 67 Bizilagunak. Eta jarriko gara pixka bat atzera begira, asteburu honetan igandean hain justu bizilagunak ekimena izan zen, sos arrazakeriak antolatuta, beste urte batez, bertako familia bat, eta kanpoko jatorri dun familia bat elkartuz, otorduak elkar ezagutzeko helburu horrekin eginda beste urte batez, eta ekimen honetan parte hartu duten bikide dauzkagu. Bisa kontatzea, zuek igandean nola igaro zenuten, Iratizu Berastegin bertan, aipatu dugulako zu gonbidatzailea zinela, eta zurera etorri ziren, ez? Bai, ni nire lehengusinakin batea erabakinun parte hartzea, eta, nire etxea, ni ez naiz lehengusinakin bizi, gurasokin bizi naiz, baina, momentu hortan gurasok ez zeuden etxen, eta erabakinun nire etxea gonbidatuk ekartzea. Eta bai, Berastegin ingendun, bazkarie. Behaiek etorri ziren, dinamizatzaileekin batea, ez zielako Berastegiarrak, eta... Eta nola joan zen, gero, bazkari hori? Gure kasun oso lasai, inongo momentutan nik beldurre baneuken, konversazioa bukatuko tezitzaiun, oze alkarri zesan ez ote genuen jakingo, baina oso lasai, eta alkarri hitzeteko txanda eskatu ziaia. Bai, gauz asko zeuzkean behaiek kontatzeko, gogo horrekin etorri zien, eta galdera jakimin izugarri erakutsi zuen, hemengo kulturakiko, eta momentu natatze zien gaiekiko, eta gure kasunde berdin, gureare berdin ezan erantzuna, eta han, zei jozue, eta behaiek eta hemen, eta bai, ondo. Izan ere ez dugu aipatu, zuen papera bai esan ditugu, ez? Iratirena gonbidatzailearena eta garazirena dinamizatzailearena, baina zein da zuen funtzioa, nola deskribatuko genuke? Dinamizatzaien papera gehien bada, eztabaidan bat sortze bada, isiltasunen bat, zerbait inkomoda sortzen bada, hoi lasaitzeko. Eztabaida lasaitzeko, isiltasunen kasun hizketan hasteko. Eta baitare, bazkari aurretik gu jartzea kontaktun aurrena familia batekin da bestekin. Behaiek bazkarin bertan ezautzeie, eta guk aurretik ezautzeie. Da, zubilan aiteko esango nukenik. Zubilan papera, ez? Edo esango genuke? Politia izan duzen, Peruko oiturak eta kontzatzen atxuzien, iratik esan duen bezala konparak eta bat itea izan zen etengabe. Bai, hemen hola ite dut, eta gan hola ite dut, eta hango oiturak ezautu, eta gaina mutil bat zan nekazarie, eta kasualidadez, Hernaniko familiarek nekazaritzatik gertu dauna. Orduan, gaiek komunen zeuzkan, eta, ondo. Zergatik eman zuten izena, beraiek? Perutik etorritakoak. Eta hernaniarrek, ekimenean? Hernaniarrak dakit, ja 3 urte damakizkila parte hartzen, eta pertsona irekik die, eta irakaslea da emakumea, eta ikasle gre atzerritarrak, eta azkenen harreman hori nahi dezu, herria konpartitzen dezuen pertsona horrekin ez da. Eta Perutik etorritakoak, behaien kasun normala iruditzen zait, bakarrik ez sentitzeko harremanak nahi izatea, eta horrexegatik. Behientzako ere lehenengo urtea zen, Perutik etorritakontzako. Bai, nik esperientzia hau bizita geho, gurasok iluntzen etxea torri ziren, eta esanien, urrengo urten hola balin bagaude etxe hontan bizitzen eta zean, gustatuko litzaiaken ere gurasoke olako zerbait bizitza zebakit oso komodo sentituko ziela. Hasieran irutu liteke kanpoko batzuko ezautzez dituen batzuk etxea sartzea, zerbait jola bastante fuertea izan ote liteken, baino esanien, ni oso gustoa sentitu nitzen, hoxe konfiantzazko oso, ez dakit, giro goxoa deskribatuko nuke... Nik uste bazkari etxen iteak ere, alde horretatik asko launtzeula giroa goxoa izaten. Nik nire iritzia mintzatela da. Bai, eta zuk bazkari prestatzen momentutik nahi dezu ez, bazkari goxoa izan deila, behaiei gustatzea, eta gero eskertze, ze goxoa da, nahi ama, ze goxoa, izugarri gustatu zaita, hau gehiago gustatu zaita, beste hau gehiago, eta zure kontentu sentitzezea, indezun lanakin. Tanto txiki bat, behaiek ikustezaten de bai, gu irekita gaudela, behaiek ikusteko prest gaudela, hartzeko prest gaudela, hitzeteko prest,
behaiek ikustea, naiz eta nire kasun 3 launtxo etorri ziren ere etxea, behaiek ikustea, bai, hemen gaudela. Zer behar duelako, eta behaiekin gauza konpartitzeko eta pres gaudela.